Ea, goikoak eta bekoak. Mikel. Orok du edertasunik, baina ez du orok iristen. Ez da zuzena. Nik Jon. badakit. Orok du edertasunik, baina ez du orok ikusten. Ongi eta, bueno, bekoa, konfusio, neuk irakurriko dut. Oso ondo, Antxon. Orok du edertasunik, baina ez du orok ikusten. Konfusio, pentsalari txinatarrak esana. Eta, lehiago gorra eta gero, markagailuak ikusiko ditugu. Uste dut, ezustekoa dagoela. Ea, markagailuak. Antxonek 257 eta Mikelek 222. Mikel, 14. saioan, Antxonek irabazi zaitu, irabazi dizu. Oso lehiakide gogorra izan da, zorionak. Egia da, Mikel, 3.500 euro irabazituzu, ez da gutxi, eta erakustaldi bikainak eman ero bai. Beti berdinekin nabil, 19 urte, baina egia da, 19 urteekin normalean da 32 nik ere, ez dakit hainbeste egia esan, baina 19 urterekin ez da aurkitzen. Hainbesteakien jenderi, Mikel, plazerra izan da zuen izatea, eta, bueno, jendeak jakin dezala gazteak ere badakitela bastante, asko. Mikel, zorionak gurekin amalu programa egotearren. Eskerrik asko. Ondo izan. Vale, agor.